Datorren geltokian, telekomunikazioen irisgarritasunaz hitz egingo dugu. Horretarako Izarkom ezagutuko dugu. Gaur egun dena da internet, dena da estaldura, baina denori iristen altzaigu, hain zuzen ere, telekomunikazioen demokratizaziorako eta publikotasunerako dagoen ekimena ezagutuko dugu. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Alabeen kontrako sexurasoak salatu dituzten gurasoek uste dute Getxoko Europa ikastetxea berandu aritu dela eta gertatutakoa estaltzen saiatu dela. EITB-ri egindako adierazpen batzuetan, ametako batek esan du eskolak irailaren 15-etik zeukala gertatutakoaren berri, orduantxe esan baitzion ikaslearen tutoreari neskato atal intimoak gorriturik itzultzen zela etxera. Guraso horren arabera ikastetxearen erantzuna izan zen neskatoa ongi hartaturik zegoela, dena ongi zegoela eta ez zeukalak eskatzeko arrazoirik. Algortako mugimendu feministak elkarretaratzea egingo du gaur arratsaldeko 7:30 ikastetxetik gertu. Adegi patronala bete-betean sartu da Gipuzkoako eta beste lurralde askotako lehen mailako arazoetako bati buruzko eztabaidan etxebizitzarenean. Zehazki, gazteek etxebizitza bat erosteko dituzten zailtasunak izan ditu hizpide eta bere ekarpena egin du, aitortu du prezioak neurririk gabe igo direla eta kreditua eskuratzeko zailtasunak berriz handitu. Soluzio posiblei erreparatuta nabarmendu du arazoa ez datzala soldatetan soilik eta etxebizitza gehiago eraiki behar direla. Iragan larunbat gauean Getxon atxilotu zituzten 5 adingabetako 4 Zumarragako adingabentzako zentrora eraman dituzte. El Correo agerkariak zabaldu duenez, kasua ikertzen ari den epaileak emaniko agindua da eta 23 urteko gizon baten hilketan parte hartu izana egozten die. 5. atxilotua berriz 2 nesketako bat libre utzi du. 2 gau egin dituzte epaitegiko espetxean eta 5 deklarazio hartu ondoren agindu du haietako 4 zentro itxi batean sartzea. Kontzertuz, ikuskizunez, jolasez eta jokoz jositako egitarauak kolarizu hartuko du ekainaren 16an aurtengo Araba Euskaraz jaiarekin. Oiongo San Bizente ikastolari laguntzeko prestatu da, bide batez Euskararen erabilera Arabar Errioxan aldarrikatu eta bultzatzeko. Armentia ikastolaren eskutik arte eszenikoak izango ditugu. Dantza mugaezin Euskal Dantzen topaketa egingo da bertan. Arabako bertsozale elkartearen eskutiz, bertsotan saioa izango dugu. Maria Arandiaren magia eta mirariak familian ikuskizuna izango dugu bertan, eta Ibilberi, Janus Laster, Burutik eta DJ Malandroaren kontzertuak ere bai. Urteurren festa berri bat ate joka dator, kasu honetan Peio Reparaz buru duen Zetak talde nafarrak iragarri duena da. Hitzordua datorren urtarrilaren 4an izango da Navarrarenan eta ikuskizun berezia izango dela aurreratu dute mitoaroa Lemapean egingo dena. Peio Reparazekin bildu da gaur Hamaika Telebista. Bueno, Zetakentzat eta niretzat inflexio puntu bat izango da urtarrilaren 4a, 2025 urtarrilaren 4a. Argitaratu berri dugun Nafarroaren egingo dugula gure 5. urteurrena, mitoaroa izeneko show berezi eta bakar batekin, eta bueno, nahiko urduri eta erronka handi bat dugu parean. Ona gaurko efemeridea, gaur duela 27 urte Donibane Loizunen eraikitzen ari ziren McDonald'sen aurkako lehergailua estandarazi zuen goizaldean iparretarrak erakunde armatuak.
Arratsaldeon guztioi, Ertzaintzak ikerketa du martxan, hainbat familiak sexu askatasunaren aurkako delituengatik irakasle bat salatu ostean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailaren arabera, 4 adingaberen gurasoek aurkeztu dituzte salaketak, baina ez dute baztertu biktima gehiago izatea. Europa ikastetxeko zuzendaritzak gaur hezkuntzako familiekin bilera egin zuen atzo arratsaldean azalpenak emateko. Batzarretik irtetean familietako batzuk kritiko azaldu ziren eta salatu zuten joan den astean lanean zegoela irakaslea lehen susmoen berri bazutenean, hala berandu ibiltzea egotzi diote zentroari. Ertzaintza Getxoko Europa ikastetxeko ingeleseko irakasle bat ikertzen ari da. Zenbait ikasleri ustezko sexu abusuak egin izana egotzi baitiote. 4 urteko 4 ikasleren 4 neskak familiek salaketa jarri diote, beren umeei sexu abusuak egitea egotzita. Sexu askatasunaren aurkako delituak egin ote dituen ikertzen ari dira. Komunikabideen arabera joan den astean hasi zen guztia. Salaketa jarri duten ametako bat Gurutzetako ospitalera alabarekin joan zenean. Neskak mina zuelako gorputzeko atal intimoetan eta bertan baieztatu zioten sexu erasoen zantzuak zituela. Umeak egunak zeramatzan eskolara joan nahi ez zuela eta gainera 2 egunetan barruko arroparik gabe itzuli zen etxera ikastetxetik. Amak eskolari jakinarazi zion eta Ertzaintzan salaketa bat jarri zuen. Haren atzetik beste 3 salaketa etorri dira. Ahora sí, pero el comunicado lo han mandado, yo ayer ya lo sabía y no por el colegio. Nos parece un tema triste para los padres porque es una preocupación y, hombre, esperemos que se solucione pronto y que el tema no vaya más. Ingeleseko irakaslea 30 urte inguruko gizonezko bat da. 3 ikasturtetan aritu dena Europa ikastetxean lanean. Ikastetxeak ohar bat bidali die familiei, erabateko arduraz jokatu dutela ziurtatuz. Hezkuntza ikuskariekin eta poliziarekin koordinatzen aritu direla esanez. Zantzuen berri izan duten momentutik bertatik. Euskal Segurtasun Sailak jakinarazi duenez ikerketa zabalik dago, salaketa gehiago egon daitezkelakoan. Tolosaldean sexu erasoak egiteagatik osteopata bat salatu zuten emakumei elkartasuna adierazteko elkarretaratzea burutu dute. Tolosan egin dute mobilizazioa sistema judizial gogorraren aurrean babesa eta indarra helarazi diete salaketa jartzeko pausoa eman duten emakumei. Udan Arbeo. Urtarriletik Tolosaldean osteopata batek 10 sexu eraso egin dituela salatu dute 10 emakumeek, gehiago ere izan daitezkela uste da, eta emakume horiei elkartasuna eta babesa helarazteko atzeko egunean Tolosan elkarretaratzea egin zuten. Eskualdeko 23 udalek ere babesa adierazi nahi izan die, ni sinisten dizut, guk sinisten dizuegu lelopean. Ni sinisten dizut, guk sinisten dizuegu lelopean elkarretaratzea egin dute Tolosan dozenaka lagunek osteopata batek hainbat sexu eraso egin dizkien emakumei babesa adierazteko. Urtarriletik 10 emakume salatu dituzte sexu erasoak eta nabarmendu dute ez dutela inolako erasorik onartuko. Tolosako emakumeon plazan elkartu dira eta Tolosaldeako 23 udalek ere bat egin dute elkarretaratzarekin. Osteopata urtarrilaren 21 atxilotu zuten, hainbat emakumek Tolosaldeko osteopata klinika bateko arduradunak eraso egin ziela salatu ostean. Gizona epaiaren aurrean deklaratu ostean espetxeratu zuten ihes egiteko arriskua hauteman da. Espezialista izateaz baliatzen zen biktimei sexu ukituak egiteko. Gaur-gaurko 10 salaketa atzeman dira. Eta salaketa jartzeko pauso eman duten emakumei elkartasuna adieraztea izan da elkarretaratzaren xedea. Tolosaldeako mugimendu feministak mobilizazioa deitzen esan baitzuen bizi dugun sistema judiziala oso gogorra dela. Martutenen bihar elkarretaratzea egingo dutela jakinarazi du Martutene Sarro eta auzo elkarteak 77 urteko jipoitutako gizonari babesa helarazteko. Konta iguzu gehiago Dane. Martuteneko Sarro eta auzo elkarteak elkarretaratzea deitu du ostegun honetarako arratsaldeko 7:00 egingo dute Martuteneko parkean. Izan ere joan den asteazkenean ez ezagun batek eraso bortitza egin zion 77 urteko gizonezko bati eta lapurtzen saiatu zen. Gertaera maiatzaren 22an izan zen Okendotegiko etxebizitza batean, hemen errepide honetan dagoen etxebizitza batean, biktimaren osasun egoera egonkorra da gaur egun eta dagoeneko jaso ahal izan du alta 4 egunez ospitaleratuta egon ondoren jipoi bortitza jaso ondoren. Bihar ostegunean egingo duten elkarretaratzearen bidez babesa helarazi nahi diote
biktimari eta auzo elkarteak erakundei eskatu die auzoak bizi dituen segurtasun ezari irtenbide integrala emateko. Gai itzaldatu, Oiongo San Bizente ikastolari laguntzeko ospatuko da aurtengo Araba Euskaraz Olarizun ekainaren 16an. Urte osoko lanaren ostean, bereziki familia artean, baina lagunekin ere ospatzeko egitaraua prestatu dute. Familian edota lagun artean gozatzeko egitaragua izango dugu ekainaren 16an Olarizuko zelaietan 2024ko Araba Euskarazekin. Goizeko 10etan abiatuko da jaia, euskaraz eta kulturaz gozatzeko 11 aukerekin. Armentia ikastolaren eskutik arte eszenikoak izango ditugu. Dantza mugaezin euskal dantzen topaketa egingo da bertan. Arabako bertsozale elkartearen eskutiz, bertsotan saioa izango dugu. Maria Arandiaren magia eta mirariak familian ikuskizuna izango dugu bertan, eta Ibilbedi, Janus Laster, Burutik eta DJ Malandroaren kontzertuak ere bai. Aurtengo edizioa aurreko biak bezala, Arabako 8 ikastolen artean antolatu da, batasunak ematen duen indarraren erakusle. Orain dela 3 urte hartu genuen autua 8 ikastolok batera aurrera egiteko, eta horrek indarra ematen digu ere, ekimen hau are indartsuago izateko, eta baita ere 8 ikastolen arteko elkar ezagutza ere indartzeko, eta etorkizunean zenbait kontu gehiago ere aurrera eraman alizatea guztiok batera. Araba Euskaraz jaiarekin Oiongo San Bizente ikastola lagundu nahi dute antolatzaileek. Araba Errioxan sasoi honean dagoen euskara eta honen erabilpena aldarrikatu eta sustatu nahi dute. Esan dezakegu azkenen urte hauetan igoera nabaria izan dugula. Eta bada momentuan non euskara hasi da entzuten kaleetatik, gazteen artean harremanatzen dira euskaraz, ez portzentai altu batean, baina bada aurrera pausu bat, eta nire ustez sasoi honean dago euskara Araba Errioxan. Erabilpean emandako igoeran eragina izan duen IKA euskaltegia omenduko dute aurtengo edizioan. Guk, gure seme-alabak bezala, IKA euskaltegiko irakasleak 1993tik ari dira helduak euskalduntzen Araba Errioxan. Gainera, Araba Errioxako ikastolekin esku ari dira lanean, eta horren erakusle dugu besteak beste Txikitxaka Euskara Elkartea. Garraio publikoan zein bizikletaz edo oinez joateko deia zabaldu dute antolatzaileek. Baita edalontzi berrerabilgarriak erabiltzeko deia ere, ingurunea zainduz, egun gogoangarria eta alaia ospatu ahal izateko. Lehen sektorean, Euskal Herriko nekazarien elkartasunaren inguruan, badugu berririk, enetik lehen sektorearen saia sortzeko eskatu dute udane, konta eguzu. Azken urteotan agerikoak izan dira lehen sektoreak bizi dituen krisiak, abenduan egin zituzten mobilizazioetan argitaratu zituzten zein problema bizitzen ari diren, ekainaren 3 ere mobilizazioa deitu dituzte Bidasako mugan, eta testuinguru honetan Ene sindikatua Jaurlaritza berriari eskatu dio sail propio bat eratzeko nekazaritza eta abeltzaintza saila izenekoa ez ditzaten nahastu lehen sektoreko gaiak beste saiekin. Datorren ekainean lehendakari berria eta Jaurlaritza egitura berria izango dira. Gaur egun gobernua osatuko duten alderdi politikoak beren egitura eta gobernua osa dezaketen saien kopurua negoziatzen ari dira. Testuinguru honetan Euskal Herriko nekazarien elkartasunak eskatu du lehen sektoreak sail propio eta esklusiboa izatea, aurkezten zaizkion erronkei aurre egin ahal izateko. Ohar batean adierazi dute lau legegintzaldi daramatzatela beste sail batzuekin nahastuta, Jaurlaritzan presentzia galtzen beste gai batzuen aurrean. Eta argi utzi nahi izan dute lehen sektoreak tokia behar duela administrazioetan bere garrantzia eta berezitasuna islatzeko. Lehen sektorea ekonomia, ingurumena, kultura eta osasuna da, gizartaren eta landa eremuaren garapenaren ikuspegitik ezinbestekoa. Urteak daramatzate sektorearen krisiari buruz hitz egiten, neguko mobilizazioetan islatu zuten. Gainera, eneno hartarazi dute aktiboa galtzen ari direla, hori eragiten duten faktureak mahai gainean jarriz eta balizko konponbideak landuz. Horretarako erakundek elkarlanean jardu behar dutela diote, sektoreko eragilekin lan egiteko prest egon behar dutela. Eta hildo horretan Eusko Jaurlaritzaren zeregina funtsezkoa dela. Hori ala sektorean lan egiten duten pertsonil lagunduko dien saia eskatu dute, inbertsioak indartuz, enplegua sortuz eta landa eremuaren biztanleria finkatuz. Nekazaritza praktika jasangarriak sustatuko dituena, lurzoruaren kontserbazioaren, uraren erabilera eraginkorraren eta abeltzaintza estentsioaren alde egingo duena, oro har lurralde orekari eusten lagunduko dion departamentua.
Digitalizazioaren eta nekazaritza ikerketaren bidez sektoraren produktibitatea eta lehiakortasuna hobetuko dituen saila ere izan dadila eskatu dute. Sektoreare administrazio kudeaketa erraztuko dion eta aholkularitza teknikoa, diru laguntzak eta prestakuntza ahalbidetuko dituen saila. Bertako produktuen merkaturatzea sustatuko duena ekoizlei eta kontsumitzailei mesede eginez. Horregatik guztiagatik lehen sektorearen aldeko apustua egiteko eskatu diete politikariei, Eusko Jaurlaritza merezi duen pisua emanez, bereiztutako sail baten bitartez, nekazaritza eta abiltzentzako saila deituko dena. Nazioartean Israelek dio Gazako gerrak gutxienez 7 hilabete gehiago iraungo duela eta ez duela gunea utziko. Kultura gaietan murgilduko gara, Zetak taldea sortu zenetik 5 urte igaroko dira laster eta hori ospatzeko show ikusgarria egingo dute 2025ko urtarrilaren 4 larun batean Iruñeko Nafarroa Arenan. Peio Reparaz Zetakeko kidearekin izan da Hamaika Telebista. Zetak taldeak aurten bere 5. urteurrena ospatuko du. Peio Reparazen eskutik sortutako euskarazko musika elektronikoko proiektua da. Bendetarekin bere aurreko proiektuarekin urte arrakastatsuak igaro ondoren, musikari nafarrak taldea utzi eta konbo berri bat sortzea erabaki zuen. Musika elektronikoko proiektu berri batekin erregistroz erabat aldatuz. Gaurkoan Peiorekin hitz egiteko aukera izan dugu. Haien sare sozialetan iragarri berri duten sorpresa ezagutu ahal izateko. Mito Aroa showa. Mito Aroa da showaren izena eta mitologiak izango du. Horre presentzia garrantzitsua. Aztilenetik gatoz, Zetaken partikulartasunaren bilaketa prozesu, 5 urteko prozesu horretatik gatoz, eta hori ondo islatzeko egun horretan, eta Nafar eta Euskal iruditeria herrikoiaren topaketa moduko bat izan nahi duen horretan, gurekin momentuz konfirmatu ditzakegunak behintzat dira Altsasuko Momoxorroak, Unenuko Momoxorroak, Arbizukoak ere, Lantzetik gurekin egongo dira, etorriko dira, Iturendik ere, Zubietatik ere, Tuteratik ere, hau guztiak oso agente garrantzitsuak direla ulertzeko geure imaginarioa, geure mitologia eta geure erlijio zarraren topaketa historiko moduko bat sortzea dugu amets, eta nik uste dut oso erronka ambiziosoa dela, hori dena Nafarroarenan egitea, ez? Orduan nik uste dut parte hartzaile guztiarekin gauza ederra sortzera goazela uste dut, hortan sinisten dut. Kontzertua egiteko Nafarroarena aukeratzea ez da ausazko erabakia izan. Peiok ondo kontatzen digun bezala, Ahaztilen oso disko nafarra da, eta merezi zuen horrelako leku bat. Ahaztilen oso disko nafarra den horretan, kontzeptualki zentzua zuela, Nafarroa nahi genuen, eta egia da geure zalegoaren babesa handia jaso dugu azken garaian, eta horrek eman digu pixka bultzada erabaki handi hori hartzera bidean, ez? Nafarroarena, eta nik uste dut naturala izan dela, guk geuk ere erronkak maite ditugu, geure lantaldeak ametsak ditu, oso jende gaztea dago lantaldean, indartsu, gogoz, ilusioz lan egiten dugu, eta testu inguru horretan olako zerbait jartzea geure agendan, geure kalendarioan, eta geure rekurso guztiak alako batez egun bakar batean enfokatuta aktibatzea, nik uste dut gauza ederra dela, eta ikaragarri motibatu gaituen zerbait dela ez. Peiok mitologiarekin duen konexio berezia azpimarratu nahi izan du. Oso pertsona eszeptikoa naiz, dena zalantzan jartzea gustatzen zait, radikalki razionala naiz, baina adibidez Aralarko Dama bezalako abesti bat idatzi nuenean,
Hollywoodi jartzen zitzaidan ez, emozionatu egiten nintzen ez, mitologiarekin jokatuz. Eta ordan badago hor zerbait pizten duena Nafarrongan, Euskaldunongan zerbait, ez, pizten duela, emozio bat edo beste, badago, ez, eta ordan hori are gehiago esploratu nahi dut. Eta bai, hau da geure erlijio zarra, gerora noski, ez da bertako erlijio hegemonikoa izan, azken mendetan, eta modu batera da bestera pixkat pelikulan sartzagatik eta kontzeptuari buelta bat ematearren guk ulertu nahi dugu badela hau berriz geure erlijio zarraren sinisdunon topaketa moduko bat. 10.000 sarrera baino gehiago daude salgai, naiz eta batzuk jada ahaztien turrean joateagatik sarrerak aurretik erosteko privilegioa izan duten. Taldearen ibilbideak gora berez beterikoa izan da. Showa egiteko momentu aproposa dela uste du Peiok, egiten duten guztia gogorarazteko. Bai, nik uste dut egin dugula ibilbide bat nahiko kuriosoa, nahiko naturala ere, baina gora berazko izan dituena, estilistikoki eta soinu identitatea ere diokokinez bilaketa prozesu handia gauzatu dugu, kontzeptualki ere, partikularraren bilaketa horretan, generikotasuna baztertzera bidean, eta nik uste dut ariketa guzti hau konsolidatzeko egun interesgarria eta data interesgarria dela hau, ez? 5 urte bete ditu proiektuak, eta proiektuak halako batez aurkitu du zerbait. Hori sentitzen dut nik ahaztilenekin. Zetakek zerbait aurkitu du. Hasieratik, ez, musika elektronikoa, agian estilo horretan eta sonoritate horrekin etzen Euskal Herrian jorratzen, ez? Baina beti ere prozesuak aurrera egin du eta sensazioa norabaitera heldugaren sensazioa oraintxe bizi izan dugu, ez? Ahaztilenekin. Orduan ahaztilen materializatu eta gero eta justo proiektua 5 urte betetzen dituenean, nik uste badela momentua segundu batez gelditzeko, atzera begiratzeko eta ospatzeko bizi izan dugun hori eta ospatzeko ere aurkitu dugun leku hori, ez? Zetak musika elektronikoa. Beraz, Zetakek bere unerik gorena ospatuko du urtarrilaren 4ean, publiko zabal batera irekita dagoen kontzertu berezi horretan. Agian Euskal Autonomia Erkidegotik eta Ipar Euskal Herriko segun zein lekutik datorrenarentzat, agian nafartarra ez den horri eskainiko dio zalantza pixka bat ere, ez? Zalantzaz ari gara, asko aldarrikatzen dugu hori azken diskoan, eta horiei ojala pixka bat burura etortzea de, ez al naiz Nafarra ni ere pixka bat, ez? Ez du inor oroitzen noiz begiztatu ziren azken aldiz. Ohitura berriak iritsi ziren, geure lurrak betirako aldatuz. Orain, gure unea iritsi da. Batu gaitezen. Ez da kontzertu bat. Mito aroa da. Zetak da. Nafarroa arena. 2025ko urtarrila. Kaostika nazioarteko labur metrail eta bideoklipen jaialdiaren 22. edizioa egingo da beste behin Bilborroken. Ikusentzunezko kulturan erreferentea den jaia, maiatzaren 31tik ekainaren 9 ospatuko da. Nitia López, Kaostikako kidea dugu gurean, ongi etorri Nitia. Apa, eskerrik asko. Esan bezala, erreferentea den jaia da Kaostika jaialdia, ibilbide luzea duena. 20 urte baino gehiago egin dituzue Kaostikan, ikusentzunezko munduan, aurkeztu iguzu labur, bai Kaostika eta baita jaialdia ere. Kaostika da labur metrai eta bideoklip jaialdi bat, nazioarteko jaialdi bat, eta, aipatu dozu moduen, ekainaren 3tik 9 ospatuko dana, eta ez dakit, jasoten dugu zen lanan artien, dekoguz bideozinema, da irudi errealeko laburmetraiak, animazioa, bideoklipak, eta bebai guk dekogu sekzio bat deitzen dena sesio bizarroa, eta parte handi baten hori da aprotxu bete jaialdi zeri emoten dutxana identitate kutsu bat. Zertan datza sesio bizarro horrek? Zein parkatu? Zertan datzan, aipatu berri duzu sekzio bizarro horrek?
Hor sartzen da purtsu bet, guri heltzen jakuzen proposamen arraruenak eta arriskatuenak, eta uste dugunak beste jaialdi batzutan askotan jaialditik kanpora gelditzen dizela jendie eskandaliza ez deizen, eta gure jaialdi zen hori da bilatu itzen dugun zeu zer gainera. Bilbotik nazioartera zabaltzen den jaialdia da Kaostika, izan ere 50 nazionalitatetik gorako obrak jaso dituzue. Konta iguzu, sekzio hontaz gain, zer nolako lanak jaso dituzue? Mota guztizetako lanak jaso duguz, eta guri Kaostikan asko gustatenak, azken baten jaialdi bate edo bestea ezberdintzen dauzen gauza garrantzitsunetariko bat da laburmetraia eta bideoklipen aukeraketa, ez? Hori da apurtxu bete identidadi emoten dutxuna, eta guke zentsu horretan hartzen dugu apurtxu bete bai ondoinde eta kalidade handiko lanak eta medio asko dekiznak, baina bai asko gustateakuz, a lo mejor, igual ez dekizinak hainbeste medio edo diru gitxiago gazin dauzenak, baina ideia oso potentiek edo proposamen arriskatuek dekizinak, horrek jaialdi honetan ulertzen dugu euren leku edala, eta beraz saiatzen gara eurek jaialdi honek, laburmetraia honek aukeratzen. Garrantzia dute ez bakarrik kalitateak, gaiak eta mezuak ere bai orduan, 4.500 euro banatuko dituzue sarietan, 3 sari nagusi izango dira aurten, ezta? Sariak bidez bideoklip honenan saria, bideozinema sari honena, animaziozkoa, euskal lanik honena eta Kaostika elkartiek, aurretik aipatu dezenak epaimai batek eskaintzen deuz, baina sari bizarroa Kaostikako elkarteko kidiek aukeratzen dugu, horrek bidez deko guzen sarizek. Hau kontuan izanik, azkenengo sari hontaz gain, nork egingo du palmaresa edo beto esan da nork osatuko du epaimaia? Epaimaia osatu dabe Amaia Nerekan, ikertzaile eta irakasle dana, Juan Zapater, idazle eta kultura kudeatzailea, eta Laura Lazkano, zinema kazetari zedana. Sari banaketaz gan, maiatzaren 31-tik ekainaren 9-ra arteko tarte horretan, zer gehiago antolatu duzue? Konta eguzu? Sekzio ofizialeko proiektzio ez gain, bebai saiatzen gara orain dela urte askotatik aktibitate paraleloak eitzen, eta aurto nahin bateko guz. Bariku honetan maiatzako 31 azten dugu tributo a Mad Max, Apokalipsis dibujado erakusketa bategaz, Plaza Corazón de Mariako kulturetxean, eta ja azten dugu jaialdize, pelikula baten presteinaldizegaz, Amor en toda la cara, Gerald B. Fillmore zuzendarizegaz, bertan eukingo dugu gugaz gero kolokerako, eta jarraitziarren eukingo dugu beste urte batez No Más Kaostiko de Macabro, Macabro Mexikoko iriko horrorezko jaialdi segazitzen dugun kolaborazio bada, eta bertako laburmetrai honenak jarriko duguz, gure jaialdi zen. Bebai eukingo dugu La Hora Kanibal podcasta, Borja Crespon podcasta, eta bertan Nerea Alberdi eta Zabala musikagileek elkarrizketatuko deuz. Bebai eukingo dugu Ramon Txurruka, performer Bilbo tarraren bera, zinema bizarroaren inguruko masterclass bat ingo dugu, eta, pinta itzela honeko honek bebai. Eta barikure ja, datorren barikureko ja, eukingo dugu mixa eta jarrera DJ sesio batzuk eukingo duguz, jaialdi zen. Eta ja bukatzen juteko zapatuen da sari banaketa, festa bizarroa, eta bertan egongo diez Chavecito, DJ Chavecito, eta DJ Nausea, egongo diez festa animatzen. Eta ja bukatzeko datorren domekan eukingo dugu Kaostika Kids, dala umientzateineko proiektzio bat,
eta bukatzeko palmaresan proiektzioa. Egitarau zabala antolatu duzue beraz, ez bakarrik gainera ekitaldi hontarako, urte osoan zehar ere bai, ekitaldi hontan hala ere ia da denetarik antolatu duzuela, bai podcastak, bai labur metraien erakusketa, performance bilbotar bat ere esango zuen, Ramon Txurruka, zuen berri gehiagoren izango gara Hamaika Telebistan. Eskerrik asko Nitia López. Bai, eskerrik asko zeuri. Dantzaren maitaldia irailean itzuliko da Miarritzen eta beste 16 herritan. Festibalaren 34. aldirako 40 ekitaldi antolatuak dituzte. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako sartu hamaika.eus ataian ongi izan eta laster arte.